Bueno, bertze behin, hemen arrautzen naiz, kasu honetan Eurobelo bateko ibilbidea egiteko presnago, eta momentu honetan Orokietan arrautzen naiz, eta gaur Orokietatik Latasalderako bidea hartuko dut, beraz denbora uniz galdu gabe, eguraldia ere bai hortxe dagoela, ez dakigu zer nola egingo duen eguraldiak, beraz goazen abudo, eta erakutsiko dizu eta bertze bideo honek zer ematen digun. Goazen! Bueno, pues guantxe bertan Orokietakin ateitzen ari naiz, egiarren ez da herri, dira horra agertzen da Orokieta, ez da herri handia, eta, bueno, pues Eurobelo bateko bidea segitzen ari naiz berriro. Eguraldia lainotxu, así que ikusiko dut aber zer moduz gaurko hori. Orain hurrengo helburua Jausaratxera jetzea da, eta momentuz karreterako tramoa egiten ari naiz. Así que, bueno, egia da ez da, bueno, momentuz ez da trafiko handia dagoen leku bat, eta bertzen ematen duen. Guain, uste dut 6-7 kilometrotan han nagoela ja, Jausaratxe. Baina hasiera nahiko ona da, malda beti, así que hori ere eskertzen da. Hemengo ingurua ikusten da dela, menditsua dela, eta... Baina, bueno, a ber, zer harrapatzen duten gero hemendik ateitzikin. Hortxe bide gurutze bat ikusten ari naiz, aber hor ze aldetara hartu barra duten. Segituko dugu Eurobelo bateko markak, aber arrautzen jugun, eta aber, bai, hor ikusten dut, Jausaratx eskuin 3 kilometro, eta Eurobelo bat paratzen du. Eta uste dut badagola bidea hortik joateko, así que saiatu behar naiz hemendik joaten, Erbiti aldera. Bueno, pues saiatuko naiz hemendik joaten, ez da, aber zer moduzko karreteratik joan gabe, guazen ikustera pixko bat hemengo bidea. Igual zatitxo bat da bakarrikan, ebitatzeko karreterako zatia. Ba, bueno, egia da, pues saiatzen dela, ez? Ahalik eta karretera gutxien zanpatzea, ongi. Karretera nagusia eskuinetik uzten dugu, eta Eurobeloa pasatzen da Erbiti herritik, eta horrela egia da karretera nagusia edo nazionala dagoela eskuinetik, eta hemendikan pues bertako kotxik pasatzen direla, orduan ongi egite dute pues, Erbititik pasatzea, eta ez zuzenean nazionalatik pasatzea. Erbiti ikusten dut kartela horria. Kotxe bat.
Egunon. Iepa. Hor dago marka. Gartzaron orain. Gartzaron. Gartzaron. Txakur bat badago. Ixopa. Egunon. Jausaratx. Jausaratx. Eskuin. Agitzongi markatua dago egia erran. Mira, hor dago. Hemendik. Zongi markatua, Bidegurutze bakoitzan, marka bat. Así que ongi. Katuak.
Bueno, eta uste dut, malda hau bajatzen, ez da ikusten dut. Epa, kasi banuie. Malda hau bajatzen, haietuko nintzateke ja, osaratzen. Egiarran ezakit ongi errate duten. Galdetuko dugu herrian badago norbait ere. Aber nola erraten den herrian izena. Apa. Bidea polita, hoi bai. Polita, lasaia, mantendua, marka pila bat. Dira, faltan bota duten gauza bat. Kartel pila bat daude, Eurobeloko hori, baina botatze dut faltan distantziak. Adibidez, Orokietatik Erbitira, ze distantzia. Eta hemen sartu behar naiz eskuin. Hoi da, eskuin. Beste polita. Orokietatik Erbitira, distantzia. Falta zei distantziak leku guzitan. Gartzaronera ere bai, eta guain ere ez dakit zenbat distantziara nagon jauzaratxera. Ze bide polita. Aiba, erreka. Ostra, justillo hemenik, Iepa! Ez dakit antzematen duzuten, baina nire manillarra ez da pasatzen hemenik. Zubitxo bat pasatzen ari naiz, ikusten duzuten bezala, eta hemen malda. Hemen manillarra luzia dutenok, gaizkitxo. Hemen zuzen, Eze polita bide hau. Ostra, malda hundia hemen, Epa! Iepa! Xup, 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 xup. Bertzezu bitxo bat. Polita, Dago, ikusten da inbertitzen dutela. Mantenimenduan. Ja ikuste dut etxe batzuk, así que uste dut 2 minutotan egotean naizela ja, eskuin. Lekua superpolita. Ja, karreteran ikusten da, ja, mugimendua. Basaburua Maior, Jausaraz. Bueno, egunon, Santos, eskerrik asko lehenbizko gauza gure onarpen hartzagatik eta hemen inguruko egiten ari naizen etapa berri emateko. Ikusten duzunagatik, bizikleta eskutan dut eta txirrindulariz jantzia nago, eta kasu honetan, Eurobeloko ibilbideen zati bat egiten ari naiz, binon, hasi bino lehenago,
Nortzara, aurkeztu zure burua eta erran aber zertzaren hemen Basaburuako inguru honetan. Bai, nire izena da Santos Etxegia eta naiz Basaburuko alkatea. Hemen Basaburuko alkatea bezala nago. Basaburua erraten duzunean, Basaburua da eskualdeak hartzen duen izena, edo badu herri bat propioki Basaburua dena, esplikatu pixko bat hori nola den. Basaburua da udalan izena. Udala honek baditu 83 kilometro kuadratu eta dagor, bertan barnen dago 10 kontzeju. Kontzejua dire Orokieta Erbitiola, Garzaron, Aizaroz, Igoa, Arraraz, Jaunsaraz, Beruete, Jaben, Itxaso eta Udabe Beramendi. Bale. Eta horiek dute bere administrazio propioa egiten dute. Nahiz udalak lagundu, egiten dute bere gestio partikularrak. Mendiak eta komunalak eta horiek dena die kontzejuenak. Basaburuak, erran dugun bezala, Eurobeloa pasatzen da hemendikan, ez? Europako txirrindulari edo bide berdearen sare hori hemendik pasatzen da. Eta zer eskaintza, Basaburuantza suposatzen dut hori ere bai, zerbait ere onuragarri izango dela, ez? Zerbait ere ona, ez? Turistak ekartzen ditu, turista jasangarriak, txirrindulariak ibiltzeko, hori Basaburuantzat ona da, ez? Bai, gu Eurobelo handela 6 bat urte hola presentatu zuzien aukera. Hemen sartu zuten Eurobelo eta da Europa goitik heldu den bide bat eta Portugalen Algarbeño jaten dena. Uste dutela Eurobelo 17 bide bat dire, hau da oitako bat. Hemen Basaburuan hasten da Gorosketako kaskoan, eta bukatzen da ja Etxalekuko mugan, eta hortik badu ateaera ja Plaza Olara. Eurobelo honek gehiena egiten duena da Bia Berde Bidasoa Baztangoa, Plaza Olako bideak lotatu. Hoi galdetu harnitzun, ez? Pixkot erranduzu nondik nora, deskribatzen alduzu pixkoat Eurobeloak ze ezaugarri izaten aldun, ikusi du zati batzutan errepidea hartzen duela, bertze batzutan hartzen duela errepidetik pixkot, nolako ibilbidea aurkitu genezake hemen Basaburuan? Bai, hemen Basaburuan badago bi tramo desberdinak esateko bezala, bat da errepidea, Eurobelo normatiba 1000 kotxe bino gutxio pasatzen bade egunean, uzten du errepidetek egitea. Badu seinalamentu bat, kartel batzuek prioritate bizikletari ematen dutena, bino kotxeak ere pasat daiztezke. Bino gero errepide hau bezala, 1000 kotxe bino gehiago egunan pasatzen dena, behar du alternatiba bat. Orduan hemen sartzen da, Orokietatik jesten da errepidetik, eta gehiago erbitin sartzen da pista baten, eta pistaz pista etortzen da hemendik ja Basaburutik atea. Bai, gaur, oraintxe konturatu naiz, zati batzutan karreteratik pasatzen dela, eta bertze batzutan, olako pista agitz polita egia da erranbarra dut ere bai. Horreri buruz pixko solastuz, ze badago zuek Basaburuak edo hemengo herritarrak inbertsioa badago zerbait ere egin duzutenak hau mantentzeko, egoera nolakoa da? Egoera ona dago Eurobeloaren ibilbidean? Hau egin zenin Interregko diruakin egin zenin Europatik edozen dirua eta oso ongi eta dena izan duzin espropiazioak eta dena eta oso ongi aukeratu zen dena. Bino gero pasatu da denbora eta ja mantenimentu ez du kasurik egiten. Turismoko departamentoa behar litzeke kargo egiten dena eta ez dute duze ematen dirurik etola. Bai gu gure konto, diru laguntzai gabe mantentzen du Basaburuko tramo hori, bai mantentzen du, zerbitzu anitzeko langileakin, mantentzen du tramoak bai. Pentsatu nahi dut, hor ez dakit aldarrikapena baldin baduzu, igual gero bukaeran egingo dugu, baina Nafarroako gobernuak ere bai badu hartu eman bat egiten du Eurobelo batez ere zuek jakingo duzu zati honetan edo alde horretatik ez duzu laguntzarik jaso edo... Oain hartik ez du laguntzarik jaso. Egia da, lehengurtean ateazu subentzio linea bat gauzak egiteko Eurobelon gaina berritzeko, hobekitzeko, olako diru laguntza batzuek. Ez euneko euna, baina bai zerbait atea du. Gu hainik ez gara sartu, igual akaso urrengo urtean parkinon bat, o zerbait egiten du txirrindulantzat eta
zerbait, bino, bueno, oainikaz binepeen ez dut deus ere hartu. Ja, bueno, Nafarroa pues a ber, Donosti. espetuko dugu, a ber, no ez baitere aditzen duen, ikusten duen elkarrizketa hau, eta zerbait ere no, laguntzan bat edola. Zerraten alduzu adibidez eskualdeko biztanleriantzat errandituzun herri hoieta, edo Basaburuako eskualdeantzat, zerbait ere, osea, biztanleak konten daude hemen hau Eurobeloa hemendik pasatzea, suposatze du turismoa ere bai herrientzat, komertzioantzat ere ekartzen duela, hori zuentzako zerbait ona da? Bai, bueno, a ber, ez da alako turismo handirik ere ibiltzen Eurobeloko traiektua egiten duena, ez da alako jende pile bat, bino bai, nuiz nahi ahertzen da igual taldetxo bat, bizpiru hola dizenak bide guzia egiten, Eurobeloko bide guzia, bino gero hemen bertako jendeak ere ibiltzen du bertako bideak bezala. Osea, pues hemendikoan jabenera joaten altzara, Garzanera, edo beste herri batera dena Eurobelo barnaz. Orduan ibiltzen dugu bertako bidea bezala. Gero, pues saiatu ginen Eurobelo dendatik pasatzea, eta pues hola pixke bat ere izateko beste zerbitzu batzuk emateko. Ekonomia pixkoa sustatzeko eta bertako dendak eta hori erabiltzeko. Badakizue jendeak udaletxera edo ezaki turismo bulego bat duzuen edo hurbiltzen zaizue jendeak espreski hemengo ibilbideen informazioa bilatzera edo horrelako zerbait baduzu jakintzarik? Guk orain ez, guk hemen ez du informazioko bulegorik. Bai badago Plazaolan sartuta gaude, eta orduan Plazaola barna ez hori pasatzen izan da informazioa eta hola. Oia, internetez ere bai, suposatzut ere bai, jendeak ere bilatzen alduela. Bai, internetez ere bai. Bale, eta, bueno, pues, honetaz, Eurobelotaz aparte, ikusten dugu eskualde hau ere bai, mendiz inguratua dagola, zelaia dauka, baina ere gotxibetxeak eta Eurobeloaz aparte, arrautu genezake zerbait ere gehiago bertze alternatiban bat edo bizikletan ibiltzeko edo horrela? Bai, ja hemen 2011 egin zen sare bat herri-zerri posibilizateko bizikletaz joateko. Pues beteko pistak izan du dienak eta hori moldatu ziren pixke bat, edo aprobetxatu zauden bideakin eta hori egin zen sare bat herri-zerri. Egia da, batzuek erresagoa dire, Basaburua alderdi hau da zelaiagoa, eta gero iparraldera da zeagoa, aldapa hundigo, eta igual ez zoinen erresa bizikletakin ibiltzeko. Bueno, gaurko egunen ja elektrikakin bai ibiltzen. Bai, ere bai sartu dute bizikleta hori eta... Orduan bai badago sare bat, gaina denak kruzatu daude, herri-zerri ibiltzen altzara, ego aparte beste batzuk kruzatuk eta hola. Badugu hori, sare hori, eta gero aparte badago jetxera batzu prestatuak, ja ez igual udaletxen eskutik onboste, badago enpresa bat jartzen dituena, eta horrek ere ekartzen du jendi asko. Bale. Bueno, Santos, eskerrik asko zuk hemen Basaburuako alkatea zarenez, Eurobeloari buruz solastea eta informazio hori ematea, nik bukatuko dut gaur nire etapa eta espero dut egunen batean hemendik familiakin edo pasatzen baldin banaiz, ikustea eta erratea ze ongi pasatu dudan eta hori den hasik erran bezala, eskerrik asko eta ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko zuri. Bueno, guain jausaratzen nago eta latasara joan barra naiz eta egiarran... Iepa, egunon, guantxari nintzen, barkatu hemengoa zara? Bai, bueno, Iruñakoa, baina... Latasara joan barra naiz, nondikan joaten naiz ni latasara? Ni entrenatzen nago eta aratanoa ere. Bale, Justo hemen ezker hartu behar dugu. Sartuko gara. Bai. Bueno, ez naiz presentatu, nire izena Ibai dazu, zara? Ni Mikel. Mikel. Eta erran duzu, Iruñan bizi zarela? Bai, Iruñan bizi naiz, baina aitona monak hemengoak dira, Basaburukoak, igoakoak. Bira. Eta astebururo hemen nago, eta astean ere alduanean etortzen nahi zona. Eta erran duzu, entrenatzen ari zarela, ikusten dut, zure maiota, zure bizikleta, horrek erran nahi du entrenatzen txirrindularia zarela. Bai, duela 3 urte profesionaletara pasa izan nintzen. Ostras, bai, profesionala zara, Osea, harrapatu naiz, txirrindulari hobena aurkitzen aldudana hemen inguruan ni ez galtzeko,
Bai, bueno, orduak sartzen ditut hemendikan, hasi que bideak ja ezagutzen ditut ondo. Ikusten dut zure maiotan gatikan, Ken Pharma, Bai, hori da. Ken Pharma taldean zaude orduan. Bai, hori da, Ken Pharman nago, duela, bueno, hau da nire 3. urtea. Aha. Eta, bai, oso pozik talde honetan. Eta suposatzen dut, osea, karreterako bizikletan konpetitzen duzula. Bai, konpetitzen dut errepideko bizikletan, baina askotan erabiltzen dut mendiko Mendiko bizikletaren bizikleta ere entrenatzeko. bai, entrenamenduaren parte da zuentzako ere bai. Bai, ze geroz eta garrantzitsuagoa da pelotoian ondo mugitzea, teknikarekin. Teknika, ez? Hori da garrantzitsua, ez? Bai, horrela, egun pixkat suabeagoak ditugunean, teknika lantzeko erabiltzen dugu. Bueno, orduan, profesionala zara, baino profesionaletara haietu baino lehenago, horrek erran nahi du, bizikleta edo txirrindula pila bat gustatu zaizula eta txikitatik hasi zaila igual praktikatzen, ez? Nola izan da zure bizikletarekiko lotura hori hasieratikan? Bai, txikitatik asko gustatzen zitzaidan bizikletan Guain goti, ez? Hortik? Hemen zuzen, Vale. bai, hori da. Bien, pa, venga, haupa! Repetxoa. Bai, txikitatik, ez? Hasi zinen bizikletan ibiltzen? Bai, baino paseoan, pixka bat sin más aitarekin eta lagunekin. Hemendik? Bai, Dira, zubi zubia. honetatik. Hemen Ibai Pasazu honetan, lehendabizi eta gero pasatuko naiz ni, holaxe. Bai? Ibai honetara asko etortzen gara udan Bainatzera? bainu bat hartzera. Bai, Eta baina hola, ez? Ezker? bai, ezker. Eta hemen eskuin pixka bat Itxia da, kurbak ditugu, bai, Jo, bai. Ez pama naiz ni erortzen, zuk ja baduzu teknika, nik teknika handia ez daukat. Bueno, eguntza hasi zinen, Mikel, txikitatikan bizikletan ibiltzen? Bai, baino sin más paseoak Jaha. egiten, txikitatik nik uste guztioi gustatzen zaigula bizikletan ibiltzea. Bai. Eta lagun batekin beti pixkat pikatuta ibiltzen ginen bizikletan. Bai. Eta bera, joan behar zela talde batetara probatzera esan zian, eta bai. berarekin joan nintzen. Bira. Zenbat urtekin izan zen hori, zenbat urte zen dituzten momentu horretan? 11 urte genituen. Ostras! Bai, ja pasaira urte Bai, batzuk. bai. Jode. Eta gustatu zitzaigun bioi. Eta urteak pasata azkenean biok ailegatu gara profesionaletara. Ostras, ze guai, Hala ere, bidea ez da erresa izanen zuretzako edo profesionalatara haietu den edo zeinentzako, ez? Bai, asko sufritu behar da. Bai, ez? Kirol nahiko sufritua da. Bai. Baina ere, oso polita ikusten duzula, esfortzuarekin lortu aldituzula gauzak. Claro. Eta, bai, polita, bai. Sufritua da, bai, ikuste dut, edozein aldapata nik sufritzen dut pila bat, entrenamentu pila bat, ez? Suposatzen dut profesionaletara haietzeko. Entrenamenduaz aparte ere bai, elikadura, dena, ez? Bai. Nik uste jendeak ikusten duena dela, hori, entrenamenduak edo. Baina nik uste txirrindulari guztiei alde hori gustatzen zaigula, ez? Bai. Txirrindulariak bagara dela asko gustatzen zaigula bizikletan ibiltzea. Eta igual gehien kostatzen dena da elikadura inbeste zaintzea, guztia pixatuta eramaten dugula. Claro. Gero ere bai zaila da, batez ere igual, eguraldi ona dagoen bitartean deneri gustatzen zaigu kanporateitzea, baina eske zuen kasuan... Hemen ezker hartu behar dugu. Guain zer da, errepidea demora guztia? Bai, orain zatitxo bat errepide, Latasaraino, eta hartzen da plaza hola berriro pista. Suposatze duzuk bukatuko duzula ez zure entrenamendua, ni gelituko naiz Latasa, baina zuk segituko duzu, izango duzu gaur entrenamendu luzea, suposatzen dut, ez? Bai, 4 ordu ditut. Metabus! Markatu, Bueno, eta zer emanun, eguraldia, ez? Azkenean bai, eguraldi ona dagonean dena gustora, baina eguraldi txarrakin zuek ere bai igual. Bai, zer moduz dara makizuzuk eguraldi txarrarekin? Entrenatzea, bueno, baina karreraren bat, konpetitzea,
hoi da arriskutsua. Bai, niretzat egun gogorrenak Bai, dira ez? horiek, eguraldi txarra daukagunean. Hotza, Nahiko hotza erorketa, pasatzen da, bai. arriskua dago karreteran ere bai, suposatzen dut. Bai, bueno, hotz aldetik arropa oso ona daukagu. Ja. Etxe ondo Aha. ematen digu arropa eta nik uste dela markariko benena. Bai, ez? Eta orduan hotza ez dugu pasatzen, baina Ja. bai, arriskutsuago. Arriskutsua bai. Errepida gehiago patinatzen du. Aha. Eta, Bueno, lasterketetan egia esan da ez dit disgustatzen, ez ez? Ze Ja, igual zaude... normalean egun gogorragoak egiten Ja. dira euriarekin. Ja. Eta pixka bat berdintzen dira igual indarra. Aha. Erran duzu, guain dela 3 urte, sartu zinela profesionaletan. Zein izan da, ze karrerak, ze lasterketak parte hartu duzu hola Worldtourrean zaude? Edo, guai. Bueno, Ken Pharma, guain errate. Pro Conti da. Vale. Aio, osea hori da, World Tour baino Bat bat gutxigo, ez? Bai. Baino badituzu, Beraiekin korritzen dugu. baino karrera batzuk egiten duzue. Bai, hori da. Aha. Normalean, karrera guztitan World Tourren bat dago. Aha. Batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago. Eta gero, bai batzutan gonbidatzen digutela Hori da. karrera World Tourretara. Aha. Espainiako itzuli adibidez, Hori da, ez? aurreko urtean egin genuela. Bai. Eta zer moduz? Bueno, nik Gogorra? ez nuen egin, baina vale. taldeak egin zuen. Eta garaipen oso batzuk ondo ere egin bai, ez? zuten, bai. Ostras, egia da, gaur egun, Ken Pharmako txirrindulari bat ez dago Movistarrean? Bai, Pablo Castrillo. Hori da. Txikitatik elkar korritu dugu. Aha. Izan ginen taldekide txikitatik. Bai. Bai. Osea, que ilusioz hartu izanen duzu ere, bai. Jode, bai. Jo, ez egona. Nik pertsonalki, erramar dizut, afizionatua naizela txirrindularitzan, orain dela gutxi, zu profesionalatan sartu zinenean, Bai. ni orduan hasi nintzen pixkot Jarraitzen edo. Praktikatzen nuen, Bai. baina jarraitu ez. Eta vale. hasi nintzen jarraitzen, eta gaur egun niretzako plazerra eta horea da, profesional batekin partekatzea bide hau, Bai. eta azkenean barrutik kontatzen dizkiguzun gauza guztiak profesional baten ahotik niretzako interesgarria da, así que gaurko etapa pila bat gustatu zait, gero arte. Eta badakit, ni beratarra naiz, Bai. eta beran badago mutiko bat, Aimar, Bai, aurten taldekide, zuen bai. taldean sartu dela, Bai. eta zer Gainera moduz, oso erlaziona daukagu, Bai. lagunak gara. Bai. normal, beratarra, Bai, hemengo más o menos zonaldekoa. bai hori da, Batzutan ere entrenatzen dugu elkarrekin. ze ongi. Oso gustora berarekin. Eta bai. adibidez orain, aurre denboraldia, altueran egiten duzu, ez? Non egon zarete? Bai, Sierra Nevadan egon ginen. Han alto... Bai, centro alto rendimiento, ez? Bai. Eta zenbat denbora pasatzen duzu? Eta, Zenbat denbora pasatzen duzutean? ba, 2 aste... alturako efektu hori izateko, minimo 2 aste egon behar zara. Eta hoberena, 3 aste egotea da, eta hori egin genuen urtarrilean. Justo denboraldia hasi Ze orain ja denboraldia hasi da, ja, ez? Edo astera doa. Hori da bai, ja, korritu ditugu lasterketa batzuk. Justo orain karrera batetik nator. Ze lasterketan? Jaeneko klasikoa. Eta zer moduz? Bueno, erori nintzen. Bai. Bai, ez zen karrerariko erena izan, baina taldekide batek podiuma egin zuen. Bida, bueno, ongi, ez? Eta erorketan zu, errekuperatu zara? Bai, pixkat hemen raspatzo batzuk, baina dena ondo. Bai, justo hemen dikan, seguruko
Ibarra bukatzen da, Aha. eta Imotz hasten da. Ah, bale, joe. Ze guia turistiko ona lortu dudan, Bai, bueno, azkenean hemendik hainbeste ordu sartuta, Seguro, baietz. guztia ezagutzen duzu. Gainera hemen lasai, egiarran Iruñan bizizara, Iruñan entrenatzeko, betire kanpo aldera jumartko zarete. Bai, hori da, eta beti hasieran atera behar zara hiritik, trafiko askorekin. Bai. Eta horregatik asko gustatzen zait hemen egotea, Claro. lasai ateratzeko, trafikorik gabe. Hemen oraindik ez da kotxe bat ez dugu ikusi. Eskerrak, porque nire arnasa ere bai, nila kasi ezin dut solastu. Bueno, Bai, hemen jo. aldapa gora goaz, eta nabaritzen da gorra. Sprint. Ba, jazta. Induzu trampa. Kamara ongi da ez? Ba, kamara ez dago ongi. Jartzen Ez, lasai. Zenba gelditzen da? hemen bukatzen da igoera, Vale. nahi dena bera. Ongi. Ta gero, la tasa dago ja azpian. Edo oraindik gelditzen da. Orain etxalekura llegatzen gara, Vale, eta hortik eskuin hartu beharko dugu, vale. eta ja bai dena zuzen latasara. Arnaz hartu behar dut. Bai, deskantxo pizka bat hartu. Han ikusten dena etxaleku da. Aha, vale, bertze herri bat da, ez? Bai, hori da. Herri txikitxoak hemengoak, baina denak oso politak. Bai, hori bai. Polita, lasaia. Bai, Bai, jo. norbaitek lasaitasuna bilatu nahi badu, Bai. hemengo zonaldea ederkia da. Ikusten dut bizikleta ondo erabaki duzula zein den, Gian. Zer da, zure marka... Bai, hori da. Zure Nik ere Gian Hoi zer da, ematen dut. Ken Farmaren... Patrocinadora. Bai. Bai, Hombre, eske... ondo erabaki duzu. Eske nire Ken Farman ibila naiz, ez hori Hori da. broma. Bai, bueno, pixka zikina. Esan duzu bizikletan ibiltzen zarela, orain afizia sartu zaizula. Bueno. Ba, igual, ondo entrenatuta. Bai, denbora falta. Denbora behar dut eta ez daukat denborarik. Bai, Eta sufritu pila bat. bai, gustatu behar zaizu, ez? Ze gero, Zure buruarekin hor sufritzen egotea. Bai. gero imaginatu, Espainiako itzulia etxetik ikustea. Bai, Eske ematen du, konparatzen baldin baduzu, Frantziako turra, Italiakoa bai, edo Espainiakoa, ba, ematen du igual, Espainiakoa como kanpoko entzat, bai, Baina gero aditzen ditut, ba, adibidez zuek bezala, ez? World Tourreko lasterketa batzutara parte hartzen duzuela eta realmente hor ikusten da zeinen gogorrak diren hiru Bai. astetako itzuliak, ez? bai, hori da, ba, oraindik nik ez dut korritu 3 astetako karrera. Espero igual aurten Bai. Vuelta a Espainian izatea Bai, dena bizita, ber gonbidatzen Ke diguten. buena! Baina bai, aurreko urtean bai World Tourrekin itzulia, Euskal Herriko itzulia egin nuen. Eta hori ere bai, kanpotik igual. Ez, errate duzu, bueno, Euskal Herriko itzulia, zer da, aste batekoa, ez hori? Bai, hori da. Eta hala ere, gogorra, ez, aste bat. Bai, oso Ze- gogorra. Ni benetan lehertuta bukatu Seguro. nuela. Zer moduzkoa da World Tourreko txirrindulariekin parte hartzea pelotoian? Ba, justo hori, Euskal Herriko itzulia txikitatik nire ametsa izan da. Bai, ez? Hemen etxeko lasterketa eta gainera mailarik gorenenan. Claro. Eta hori, ametsa zen, baina hala ere asko sufritu nuen. Seguro. Oso Zeren azkar doaz. Aurreko, azkeneko edizioan, edo orain dela 2 edizio izan zen,
erorketa Bai, aurten izan da, ez? Bai. Binego eta Roglic eta erori zirela, Bai, ez? justo gainera etapa horretan ni eskapadan negoen, Ah, bai? iesaldian, bai. Joder! Pixka bat, zortez edo ez negoen pelotoian, eta erorketa hori libratu nuen. Jode! Baina, bueno, gero esperientzia beraiekin konpartitzea hori izan barra da, vamos, txirrindulari baten erraten zu, ostras, bira, ze esfortzuak, entrenamenduak, orduak, sufrimenduak, gero merezi duela, ez, hor egotea. Bai, orain ja, horretara pixka bat ohitu naiz, ez, 3. urtea, baina, bai, lehendabiziko urtean, lehenbiziko karreretan gehien bat, irteeran, aldeetara begiratzen duela, eta esaten nuen, jode, hauek nire idoloak dira, Claro. Hemen nago beraiekin. Eta dira beste mundu batekoak, ez? Osea, horiek ja daramate urte desentere bai konpetitzen, baina hala ere nabari zaie, ez? Beraiek, ez? Daukate potentzia, daukate profesionaltasuna. Gehien bat, hasieran pasatzen zarenean profesionaletara, nabaritzen duzu, beraiek daukaten ritmo hori ez daukazula. Ja. Baina, orain ja nire 3. urtea izan da, pixka bat hankak ohitutagoak daude, eta... Ze azkenean zure egunerokotasuna hau prestatzea da. Osea, zure lana hau da. Osea, dedikatzen zara eguneko honetan. Nire eguna entrenatu honetarako eta hurrengo egunerako deskantzatzea da. Bai. Ze deskantzua garrantzitsua da, ezta? Bai, azkenean igual garrantzi handia ematen diogu entrenatzeari, baina ez baduzu deskantzatzen eta ondo errekuperatzen hurrengo egunerako. Eta azkenean ere lotura dauka elikadurak, ez? Bai, hori da. Guztia pisatzen dugu, behar ditugun karbohidratoak, proteina eta sartzeko. Hemen eskuinera hartu behar dugu, lataz aldera. Vale. 4 kilometro. Bai, egina dukagu. Ostia, guainikan 4 kilometro... 4 kilometro dira 4 kilometro, eh? Bai, bueno, lehendabizi eraso pasa behar dugu, beste herri bat. Eta badaukagu aldaparik edo... Ez, orain nahiko llebadera da, pixka bat bera doa errepidea. Eta... gogorrena egina daukagu. Bale, bueno. Ze ongi, lehendabiziko aldian ere bizitzan txirrindulari profesional batekin partekatzen dudala errepidea. Así que egiarran orain, hemendik antzinera, ikusten dizkizuten lasterketa guztitan, sartuko zait arrotasun pixko eta jode ni berekin ibili naiz bizikletan. Jode, gainera sprint bat irabazi diozu. Bai, bueno, ikusi dut zer egin duzun, egin duzu horrela. Ez, guztia eman dut. Zenbat batio egin dut momentu horretan, 450? Mila, nik uste. Mila, bai. Batioak, ez, hori, zuek, claro, orain dela urte batzuk, batioen asuntua eta GPS-ak eta hori, etzian existitzen. Ez, lehenago, lehen pixkat gehiago sentsazioetara. Eta pultsazioak edo horrela, ez? Bai, nik ere hemen eramaten dut. Bai. Baina gehiago gidatzen gara batioetaz. Bai, eh? Bai. Zer da, zehatzagoa kontrolatzeko adibidez, hori erabiltzen duzu, gehiago, igual portu bat igotzerako garaian kontrolatzen duzu batioekin? Bai, adibidez entrenatzen, esaten digute agian, 15 edo 20 minutuko igoerak egitea, eta esaten digute ze batiotara egin. Eta bai da, pultsa baino zehatzago, pultsa asko aldatu daiteke, adibidez beroarekin, edo nekatuta baldin bat zaude. Eta batioak da, azkenean zuk egiten duzun lana. Bai, hori da. Ze gauza, Osea, dago superkontrolatua, adibidez Tourmalet igotzeko ja badakizue, osea, aldez aurretik egongo da estrategia bat, ez? Imaginatu
taldeko norbait edo Bai, eskapatu dela edo nahi duela turmaletean atakatu. bai, Hori dena oso kontrolatuta dago, ez? Hasieran, lehendabiziko kilometroak, bete ezagita, hogei bat, ari naiz errateagatik, baina Bai. hogei. Eta estrategia da azkeneko 2 kilometrotan atakatzea. bai. Mantendu hasieran bati honetara, baina gero, igual, inbar duzu, jo que se, 50 batio por no sé qué. Bai. Dago oso kontrolatua dena, ez? Bueno, a ber, entrenatzen bai dagoela dena kontrolatuta. Lasterketan ez hainbeste? Ezin zara lasterketan denbora guztian... Ez, eh? Ez. Ai ba, bale. Agian, baina eskapatu bazara, iesaldian bazaude, Bai. igual ja pixkat, bai gehiago kontrolatu alduzula. Baina pelotoian edo joan da, pelotoiak erabakitzen duen ritmoa joan behar Ja, zara. claro, hori egia da, bai. Osa, Ezin duzu zuk erabaki. Hori da. Azkenean erratetzu bai, behar duzu igo turmalet, baina, claro, pelotoia ahi balin bada igotzen, hori baino 15 gehiago, joan barra jarraitu zara. beharko Claro, duzu, claro. bai. Adibidez batzutan, igoera batetan hasieran, joaten zara ora tope, ikusten duzu, ez, zoazela zure ritmoa baino Bai. gehiagora. Ja, Baina beti pentsatu behar duzu, besteak ere joango direla pixkat forzatutak, Claro. eta jaitsiko dutela ritmoa. Ezin duzu zure ritmoa hartu zuk nahi duzulako edo... jo, Eta hemen solastu dugu Euskal Herriko itzulia egin duzula, baino Bai. hola Euskal Herritik kanpo eta igual Espainiatik kanpo Bai. bertze ze lasterketarik edo garrantzitsu edo famatu egin duzu adibidez. Lasterketarik famatuena Baston Lieja egin du. Bai. Hori da egun bateko lasterketa bat, ez? Klasika bat, ez? Gainera monumentu bat da. Aha. Urtean bakarrik daudela 5 monumentu eta hori da horietako bat. Eta Pogačarrekin agian dela txirrindulari famatu duena, berak irabazik zuen, eta ni hor sufritzen egon nintzen. Baina hala ere, ze plazerra, ez? Lasterketa ere bai bertan parte hartzea ohore bat izango da, baina Pogačarrekin adibidez konpartitzea ere bai. Bai, da... Madre mia. Egiten du ilusioaz asko, ez? Berarekin egotea karreran. Gainera, tipo oso normala da, oso jatorra. Bai, ez? Da munduko hoberena, baino bera doa karreretara disfrutatzera eta nabaritzaio ondo pasatzen duela. Orain, ikusi dut bere entrenamientua ari dela egiten guain arte parte hartu ez duen klasika bat prestatzen ari ote den, ez? Dirudi daukala hor buruan. Baina zuzen. Baina berez, ez du partekatu edo ez du inon erran parte hartuko duela edo... Berez, esaten da ez duela parte hartuko, baina Pogačarrekin inoiz ez dakizu, agian aurreko astean erabakitzen badu gogoak dituela parte hartzeko, han agertuko da. Eta hau zure iritzi pertsonala, uste dut, adibidez badaude lasterketa batzuk edo kirolari batzuk, txirrindulari batzuk, gauza bat edo bestea ematen zaiola hobekigo, ez? Batzuei igual dire gehiago sprinterrak, bertze batzuk eskalatzaileak. Kasu honetan, Paris-Roubaix lasterketa, zeinei egokitzen zaio, ze txirrindulari motari egokitzen zaio hobe? Normalean deitzen dira klasikomanoak. Izaten dela jende pixka bat muskulatuagoa, indartsuagoa. Hor irabazten dute ere bai, Wout van Aert, Van der Poel. Jende potentzia handirekin. Hori da, Wout van Aert ere sprinter onna bezala hartzen da. Bai. Klasika horietarako behar da jendea indar askorekin, esplosibitate handia, eta
teknika ere asko bizikletan. Bai, ez, klaro, ematen du, telebistan ikusten duzu arbidea nola den hori dena, baina gero ikusten duzu hurbiletik nola den, eta radetzun, madre mia, nola da posible, hemendikan, ez? Bai, telebistan hain azkari jaten garen ez, agian ez da nabaritzen ze, jaten gara ia flotatzen ez hor gainetik, baina bizikletan zatenean hola botatzen zoaz, eta teknika asko behar da, bai. Orduan, uste duzu Pogačarrek aukerarik izaten alduela? Ezer ez balin bazaio gertatzen mekanikoki edo? Pogačar da beste planetakoa, eta edozein gauza egin dezake. Jo, ze ongi, ze gustora zu ere bai, berarekin partekatzea pelotoian ere. Hori azkenean, txiki-txikitatik hasi zinen, igual hasieran ez zenuen pentsatzen, baina ikusi duzu gero, ongi ematen zaizula bizikletan ibiltzea, gero ere bai atzetik kriston lana dagoela, eta azkenean emaitza... Bai, hasieran txikitatik joku bat hasi zen izaten, arratsaldeak pasatzeko modu bat. Eta geroz eta serioago hartzen joan nintzen, eta sortez, azkenean nire afizioa, nire lana bihurtzea lortu dut. Hau da latasa? Bai, hori da. Ongi. Hemen ja plaza holan sartzen gara. Ze Eurovelo eta Plaza Ora orain partekatzen dute bidea. Eta hemen justo herritik ateratzean sartzen garenean. Vale. Bueno, pues Mikel, nire partetik erran bezala plazer bat zu ezagutzea eta jarraituko zaitut hori, zure ibilbide profesionalean. Ja ilusioz bete ikusiko zaitut hor barna korrika. Zu suposatzen dut entrenatzera segituko duzula, entrenatzen? Bai, orain igoera batzuk egitera joango naiz, pixka bat gorputza estutzera. Ongi. Oso ondo, pues eskerrik asko, plazer bat izan da, egia arran. Berdin. Eta mila esker. Hemen esker hartu behar du plaza olatik. Bale, eskerrik asko. Zuri. Eta ikusiko dizu telebistan, seguro. Bai, hori da. Hala, ongi segi entrenatzera. Berdin. Hala, gero arte. Agur, bidai hona izan. Bai, eskerrik asko. Agur. Bueno, haietu naiz ja nire helburua, hemen nago latasan, erran bezala gaur etapa orokietan hasi dugu, Basaburuako zatitxo hau, Eurovelo bateko zatitxo hau egin behar izan dut. Etapa interesgarria, eskerrak eman Santoseri, berak emandako informazio guztia oso baliagarria izan da, inguruko eskualdea gehiago ezagutzeko aukera eman digu, bai niri eta bai zuei. Eta gero ere bai eskerrak eman Mikeleri, Ken Farmako txirrindulari profesionalari, berekin elkarbanatzagatikan bere bide hau, eta bere esperientzia, bere profesionaltasuna, ibilbide profesionala, eta plazer bat izan du da, gaurko etapan parte hartzea, espero dut gustokoa izan duzutela, beraz ni hemen despedituko naizuetaz, eta ikusiko dugu hurrengo etapan abertzer erakusten dizueten. Eskerrik asko erragotegatikan, gero arte, aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.